Esan, ni behintzat eta gutako asko emozionatuak gaudela. Emozionatuak azken baten olako gertaerek, olako erantzun bat merezi dutelako, baina beti ez dalako erresa izaten, ez? Eta gaur hemen elkartu gehan danok, uste garbi adierazi deula, herri hontan, hemen ezinun, ez ditugula onartuko gertaera sexista hauek, bai? Eta gune guztiak libre ibiltzeko, aski ibiltzeko eta beldurri gabe ibiltzeko gune irudikatzen ditugula. Eta hala irudikatu dugu gaur Malekoia. Ez gala hemendik pasako, ez. Eraso sexistei ez. Gehi gertatu dian beste hainbat gertaera, ez? Palizak eta indarkeri adierazpen guzti horiek. Bi astetan, adin txikiko bi emakume bortxatu dituzte Zarautzen. Eta hori, egoera oso kezkagarria dela iruditzen zaigu. Gaur, herrigunea eta Kantuinaren arteko bidea batzen dituen ibilbidean elkartu gara. Bertan irudikatu nahi izan dugu, eraso sexistek ez dutela lekurik gure herrian babeskatea sortuz. Ezinbestekoak direlako herritarren arteko aliantzak egoera bidegabe honi aurre egiteko. Emakumeok, gune hauetan asko ibili nahi dugu. Egunez zen gauez. Olatu ez gozatu nahi dugu. Dantza egin nahi dugu. Abestu, paseatu. Beldur izan gabe. Atzera begira egon gabe. Zarauzko udalari eskatzen diogu, horrelako gertaeren aurrean eragintzungo duen protokolo bateratua adostu dezan. Zeina mugimendu feministarekin elkarlana izango duen oinarri. Uda garaian, jendea batzen den guneekin lanketa berezia egitea beharrezkoa dela uste dugu. Kantin eta hotel ostatu nagusietarako informazio horriak prestatzea hizkuntza anitzetan. Azalduz, Zarautzen jarrera sexistek ez dutela lekurik. Ez, eraso libre!